Arizbatalde kiroldegiak udararako urtero kirol eskaintza zabala luzatzen du. Aurten honetan 3 berrikuntza nagusi izango ditugu: yoga, esgrima eta Getaria Zarautz igeriketa zeharkaldirako entrenamendua. Urte asko dira Getaria eta Zarautz arteko proba hau lehiatzen dela. Bertan igerilari kopuru handia izaten dugu eta hoien artean asko herritarrak izaten dira. Hori ikusita eta ahalik eta hobekien prestatuta bertara joateko asmoarekin, Arizbataldetikan ikastaro berezi hau antolatu dute. Izen ematea dagoenekoz zabalik dago eta uztailean amaieran ospatuko den zeharkaldirako primeran prestatuta egon nahi dutenak, bertaratu eta lehenbailen ikastaroan parte hartu ahal izango dute, gero proba lasaitasun osoz egin ahal izateko. Yoga ikastaroaz gain esan da bezala, 8 eta 16 urte bitarteko gaztetxoentzako ere esgrima ikastaroak antolatu dituzte. Horrez gain, uztailean, spinning, pilates eta helduek igeriketa ikasi eta hobetzeko ikastaroak burutzeko aukera ere izango da. Aurrei zuzendutako igeriketa ikastaroak uztailean naiz abuztuan zehar garatuko dira, kirol instalazioetan. Aurrei begira surfa praktikatzeko aukera ere izango da eta baita tenisean lehen urratsak emateko. Garbi dago beraz, interesa duena kirola udara honetan egiteko aukera baduela Arizbatalde kiroldegian, eta informazio gehiago eskuratu nahi izan ezkero, bertako harrerara hurbildu eta eskuzabalik hartuko zaituztete.